Etorkizuneko euskal hezkuntza sistema propioaren inguruan hausnartzeko foroa antolatu dute larunbatuntan Kanbon Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Konfederazioak. Arratsaldeon ikusentzuleok eta datorren astean egin behar duten Akitania Berriko eskualdeko kontseiluan aldiriko trenen privatizazioari ateak irekiko zaizkiola salatzeko elkarretaratzeak egin dituzte tren geltokietan. Arrazoiak jarraian asteragoaz. Euskal Herriko hezkuntza sistemaren foroa eginen dute larunbatean Kanboko Seaskaren egoitzan. Eusko Ikaskuntzak eta Euskal Konfederazioak antolatuta etorkizuneko euskal hezkuntza sistema propioa eratzeko bidean baldintza desiragarriak lantzeko xedez. Helburua da Euskal Herri mailako hezkuntza sistema bateratu eta propio baten inguruko liburu zuria osatzea, eta testuinguru horretan importantea iruditzen zitzaigun alde batetik parte hartzailea izan zedin, alegia ahalik eta eragile gehienek parte hartu zezaten, eta une berean ere nazio ikuspegia edota lurraldetasuna aintzat hartua izan zedin. Ukaezina da ezberdintasun politiko-administratiboak daudela, eta horrek suposatzen du hiru eremu politiko-administratibotan legedi eta hezkuntza politika ezberdinak daudela, eta horrek baldintzatu egiten du azken finean sistema bakoitzaren jarduna, baina horrek ez dukentzen erronka amankomunak badaudela, adibidez euskararen inguruan edota segregazioaren inguruan, eta zentzu horretan importantea iruditzen zitzaigun zazpi lurraldeen ikuspegi bateratu eta amankomun hori eskaintzea. Amankomunean direnak, baina ere bai hasiera batean desberdinak ditugunak edo horiek ere ongi identifikatzea eta hori ere bilakaraztea aberastasun. Ama eskolatik da orzaindegitik unibertsitateraino errealitatera bat ezberdinak ditugu, baina ezin dugu beti hori erran eta ez deus egin, ez? Behar dugu hori gogoetatu, jakin ere muga bat eta muga administratiboak ditugula, bat baino gehiago, eta gogoetatu behar dugu elgarrekin, etorkizunari begira, elgarrekin lan egin dezagun, eta herri gisa hezkuntza sistema propio bat pentsatu dezagun. Eskola hezkuntza sistemak dituen beharrak azaraztea, eta larunbateko forohtan, beraz, espresukiago, beraz, Ipar Euskal Herrian diren erronkak, trabak eta abar elkar definitzea, eta proposamenak egitea, beraz, antzinatzeko denen amankomunean dugun edo nahi genuken hezkuntza eredu hortan. Donostian jada egin zuten horrelako foro bat, gazteena, geroago eta orain iparraldeko berezitasunak aintzat hartuz eginen da foroa. Ostean, Nafarroan beste bat antolatu da. Hasi ginuen Donostian, 100 zubigile bildurik, eta orain ondotik gazteak bildu genituen ere bai Euskal Herri osokoak, eta orain beraz Kanbon eta heldu den astean Iruñan nahi duguna da etorkizuneko hezkuntzari buruz gogoetatu, zein diren gure ahuldadeak, zein diren gure indarguneak, eta etorkizuneko hezkuntza diseinatzen hasi nahi dugu, tortarako liburu zuri bat sortzeko asmoa dugu. Badirela elementu batzuk transversalak direnak eta partekatu daitezkenak, eta hausnarketa partekatu horrek aberastu egiten du azken finean gure proiektua, eta nahi duguna da hezkuntza sistema propio eta bateratu horrek une berean uztartu dezan batasuna eta ezberdintasuna. Etorkizuneko hezkuntza sistema hori bideratu nahi dugu edo majazten hasi nahi genuke, eta nahi izan dugu bat edo bakaja edo txingulajean deklinatu, eta hori lotzen baitugu Euskal Herriari, lujaldetasunari garrantzi handia ematen jogu, eta beraz eta batzen gaituena Euskara baita ere, eta orduan bi ardatz nagusi horiek segitu nahi izan ditugu. Eta orduan gure galdera nagusia da zen olako gizarte eta egitajak nahi ditugun ezi, hori hasiera batean, eta zen norabide nahi jogun eman gure hezkuntzari, euskal hezkuntzari. Konjunturak garrantzia handia duela aipatu dute. Euskal Autonomia Erkidegoan eztabaidatzen ari den hezkuntza legea esaterako edota molak legea. Ikasleak prestatzen ditugu euskaraz eta euskal kultura bideratzea, lortzen duguna da, orain ikasketak Bordele edo Parisen egin ordez, behar bada Bilbon, Gasteizen edo Donostian egitea, ez? Eragina du hemen egiten dugunak, han eginen dutenak ere bai, hezkuntza legea egiten badute EAen, horrek eragina izanen du dudarik gabe, hemen onerako edo txarrerako beti izanen du, batak egiten duenak bestearen gan eragina izanen du. Larunbat goizean hitzordua euskal hezkuntza sistema etorkizuna elkarrekin lantzen iparraldeko ahotsa eta azpimarra izen burupean.
Akitania berriko eskualdeak aldiriko trenen privatizazioari ateak ireki behar dizkiela salatu du CGT sindikatuak elkarretaratze batean Baionan. Hurrengo kontseiluan eginen dute proposamena eta Alan Juseten kabinetetik errandute ezinbesteko neurria dela, obligatuak direla privatizazioari lizitazioak eskaintzea Europaren aginduz. 2024an amaitzen du eskualdeak CNCF konpainia publikoarekin kontratua. CGTek ezkerreko eskualde baten traizioa salatu du, orain arte, soilik eskuinak agintzen duen eskualdeetan egin baitituzte horrelakoak. Alderdi sozialista eta alderdi komunista ere privatizazioaren kontra dira. Eso ideologiaren puntatik eta gauza hori, erretxela konprenitzea baina, ikusiko dugu ze bozkatuko dut helduden eta sesione hortan. Ni pentsatzen dut, mementoan horik azkenean, bai alderdi sozialistak segur, alderdi komunistak behar bada, bozkatuko dutela. Heldu den astean, kontseiluko eztabaida izanen da, eta berdeek jada ezezko botoa iragarri dute. Berdeen susmoa da, AHT-ko trenbide berriaren egitasmoa ordaintzeko zailtasun izugarriak izanen dituela ikusita, Jusetek privatizazioaren parioa eginen duela. Ez da batek segur, beraz, Europak finantzatuko duela. Baina, hor egiten du, beraz, entxek bat egiten du, hola, eguneriko treinan horik eta privatizazioari emitea, eta hola, hatximaiteko behar ba egun batez, abiadura handeko treinaren dirua hatximaiteko. Hori da gure ikusmoldea. Gerta litekeenen artean, CGT-koen erranetan, Akitania 4 zonaldetan banatzea da, eta bakoitzean operadore pribatu bat izatea. Diviser la carte de la Nouvelle-Aquitaine en 4 lots et il va faire chaque année un appel d'offres sur chaque territoire. Azken hauek, CNCF-rekin dagoen egungo kontratua beste 10 urtez luzatzea proposatu dute. Azaroaren 18an argitaratuko den diska berriaren aurrerapena plazaratu du Will Instrument taldeak. Azaroaren 26an Bilbon aurkeztu ondotik abenduaren 2an Biarritzeko Atabalen disko berria presentatuko dute. Mugaren gaiaren inguruan bidasoa deituriko lan argitaratu dute. Kusentzuleok etorkinek pairatzen dutena islatzen duen kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!